Eta gaur gurekin, Izaro Fonbellida eta Maiz Autua ditugu. Eta, printzipioz uste dut gaurko solasaldia bide ezberdinak hartuko dituela, baina azteko arrazoi nagusia zuekin aritzeko da, ekimen ibiltari bat duzuela esku artean, ezta? Azalduko diguzue horren nondik norakoak? Bueno, pues prestatu izan ditugu udaleko ibiltari batzuk oraindik daudela, ukitu batzuk falta direla. Eta hori, funtzean izango da, Aiaraldetik egingo dugun ibilbide bat, gauak toki ezberdinetan eginez. Eta bitartean ikusi aber gure artean zer sortzen den, eta pasatu ditugu zein bat ekintza. Nahiko sumea orokorrean, baina, eusten espazioa bai sortuko denari eta gure harremanak, gure arteko harremanek ekarriko dugu denari. Gure ibilbidea izango da Aiaraldeko herri desberdinetatik, apur bat gure ingurua berrezagutzen edo ezagutzen lehenengo aldiz ere, baitugulako gure etxe ondoan txoko asko ez ditugunak ezagutzen. Orduan, horretan ibiliko gara. Bai, egia da batzuk joan direla Londresera eta ez dutela ezagutzen Arrankudiaga, orduan izan daiteke. Bai. Izan daiteke aukera ona. Dena den, ekimen honen berezitasun bat da publikoa, ezta? Adintarte batean dago zehazki pentsatuta, ez da horrela? Gure adintartean markatu dugu 2005 eta 2009an jaiotako pertsonen artean. Egia da izango garela apur bat maluak zentzu honetan, eta kontaktatzen bagaituzte eta esate gute, 18 urte ditu, baina nire kuadriak edo 19 urte ditut ere, kontuan hartuko ditugula. Baina printzipioz adintarte horretan zentratu gara, ikusi gulako badagoela beharra, aisialdia adintarte honetan sustatzeko edo, gure inguruan behintzat. Atera da gure beharretatik, azkenan gu gaude super hurbel adintarte horretatik. Eta izan dago guri ilusio egiten zigun zerbait, eta ikusi dugunan aukera zegoela guk bebai guretzako eta gure adintartetik hurbil zegoen jendarentzako sortzeko animatu gara. Eta zergatik sumatu duzue gabezia hau edo, zergatik uste duzue beharrezkoa dela holako ekimen bat? Askotan tarte hau estelako ondo kokatzen, eta orduan edo nerabeak sartzen dira edo gazteak. Sartzen dira aurren udalekuetan edo aisialdi eskaintzetan, eta badaude berezitasunak eta oso, etekin asko atera zaiola adin honetako jendeak proposatzen duenari sartzeko moduan soilik aurrekintzetan, ez? Eta hori, ikusi dugu asko oso zuzenduta dagoela adintartea, igual kirol lehiakortasunari edo dena delakoari, edo igual sartzen naiz demagun musikaren arloren batetan eta profesionalizatu nahi dut, eta nahi dugu bai ez izatea horren beste etekin ateratzeko, baizik eta bakarrik disfruterako eta aisialdi utzerako. Ordan, egia da ere gure esperientzia propiotik ere hau ateratze dugula eta bizi izan ditugula gure garaian justo COVID-arekin, baina adintarte honetan badagola eskasia handi bat Izarok esan duenan inguruan ere, eta haiekin hitz egiten ere esaten ziguten, gure herrian ez daukagu zer eginik, joan bar gara Bilbo batera o Gasteizera, zeo zer egitera, eta emati zigun nahiko pena handia gure herrian ditugun baliabidekin eta ez egitea zeo zer adintarte honetzat. Eta gero askotan ere aurkezten dugula gure eskualda guk, behintzat, en plan laudio ez da oso polita, baina gure inguruko mendiak bai. Tardan, goaz ezagutzera gure inguruko mendi horiek, ez dakit, ez gara oso mendizale amorratuak, baina badugu laguntza horretan, eta uste dut badagoela hor zeo zer egiteko. Eta, zein izango da apur bat, naiz eta orain ukitu batzuen falta dagoen egitaragua, zeintzuk dira pentsatu duzuen aisialdi ereduaren ardatzak? Honetarako bildu izan gara hainbat gazterekin eta atera dira proposamenak esan dezakezuela direla apur bat ridikula, baina en plan, goizan esnatzen gara eta egiten dugu zumba klase bat, eta gero yoga, eta gero inguruko musikariekin bai pentsatu dugu tailer bat egiten dugun, mendia, eskalada, inguruak eskaintzen duena, baina hori, jolasak orokorrean, nahiko simple, baina hori ikusteko hortik zezor dezakegun.
eta gero bai izango dela malguaz egun batetik bestera, oza, badaukagu adin batera baki dezakegu aurrengo eguna zer egin nahi dugun, edo eskaintzatik pues, malgua denez, moldatu urrengo egunera begira, eta hori da apurtzu bat, baina bai. Eta izan zaigu. Eta, bueno, gazte ekimena abiatu duzue honetarako. Ez dakit, azalduko diguzue zer den, edo nola bukatu duzuen ekimen honetan, edo zuek bultzatu duzuen? Bai, bueno, faktoriatik eskaini ziguten gazte-gaztean proiektuan parte hartzea, bueno, gazte-gaztea proiektua sortu genuen elkarrekin, beste pertsona batzuekin baita ere, eta zan apur bat gure eskualdean gazte ontzat aisialdia bultzatzearen ekimen hori ez. Eta ez dakit zein den, oso ondo. Bueno, bai, hori. Taldea sortu genuen, ez dela oso talde itzia, baina, bueno, gutxinez, elkarre ezagutu gara. Eta hori. Eta sin más, lortu taldea, lehenengo ideia sortu zen izan zen ibiltarien ideia hori, eta hortik egin dugu tira, egia esan, beste guzti utzi dugu alde batera apur bat, baina egin ditugu harreman batzuk, eta bueno, pues, hori bada jarri dugun hasi txikia, eta hortik aurrera pues hau. Eta ze protagonismo izango du euskarak ekimen honetan, eta ze protagonismo ikusten diozu euskara gazteen bizitzetan oro har? Bueno, pues protagonismoa pues daukan guztia, osea, kontua da ez dugula hasi nahi euskara erabili behar dugunaren diskurtsotik, baizik eta sortu guri gustatzen zaizkigun gauzak euskaratik, eta elkar ezagutu zuzen euskaratik ikusi dugu hori dela eraginkorrena azkenean. Daukagolako bai diskurtsito bat hemen sartuta buruan, igual ja apur bat katastrofista euskararekiko, eta horrek egiten duen bakarra da, pues azkenan erreakzio bezala pues sortu gugan jarrera ez oso baikorra. Eta orduan pues iruditu zaigu hortik kendu apur bat fokoa eta sortu zaizialdia hortik euskaratik, igual sortu ezakegula, ez beste posizio bat euskararekiko. Eta orduan, pues hori, pues gure hizkuntza behikularra izango da, elkarrekin erabiliko duguna, oro har. Bai, bueno, egia esan ere, euskara analizatzen dugunean gure inguruan dala egoera, bueno, behintzat laudion daukagula egoera apur bat latza, behintzat. Ez dakit nola esan, baina latza jarriko diogu izenez. Eta sentitu dugu, laudiotik ateratzen garenean, eta euskera hitz egiten beste pertsona batzuekin harremantzen garenean, euskera ateratzen zaigula, osea, euskera zoaki guri ez da arazoa. Baina sentitu dugu, harremanak zerotik hasten direnean euskaraz, egiten zaigula asko erosoago edo euskaraz egitea. Bueno, gure kuadrian adibidez gertatzen da, beti gaztelaniaz egin duzunarekin ez da duzuela ateratzen euskara. Naiz eta biok jakin edo naiz eta biok euskararen alde, pues, ez dakit, behintzat gogoa jarriz. Eta gero unibertsitatera pasatzen zara, eta euskaraz beti hitz egin duenarekin, euskaraz hitz egite duzu, eta zure harremana euskaraz sortzen duzu, orduan pentsatu dugu ere, gure arteko harremana euskaratik sortzen bada, pentsatu dugu, edo bueno, ez dakit ideia daukagu behintzat, euskaraz mantenduko dela. Eta hori, esan duena Izarok ez dugula inori ezer behartu, osea, ez diogula inori ezer behartuko, baina sortuko da eta egingo da euskaraz. Eta, bueno, ez dakit lehen off the record, egon gara hitz egiten, pandemiari buruz, pandemiari baino berez itzialdiari buruz, olako ekimenekin saiatzen ari zarete apur bat, bueno, itzialdiak sortutako, bueno, ez dakit zauri edo orbain horiek sendatzen, nolabait? Bai, bueno, gure zauriak propioak eta apur bat gizartean sortutako zauriak ere gazteekin hitz egiten ere nabaritu genuen itxialdiak sortu duela aurretik ja kuadrillismo asistitzen bazan, oin ja kuadrillismo hortik ateratzea edo talde itxietatik ateratzea oso zaila egin zaigula. Orduan gure ingurua ezagutze eta gure inguruko pertsonak ere ezagutzean, behintzat pentsatzen dugu hori hobetu ahalko gula edo Bai, bueno, hori, gure harremantzeko guztiz baldintzatu duela egoera honek. Tardan gauzak aldatzen ari dira, baina uste dut egin behar dugula ekintza aktibo bat ez bakarrik utzi denbora pasatzen, olako gauzak apur bat sendatzeko. Eta hori bai, askotan esaten dugula, direla galdu izan ditugun gauzak adin zehatz batean, eta oraindik gaila oso gazteak, orduan daukagula aukera oraindik olako gauzak egiteko. Tardon, hori.
Eta zuen kasuetan, nondik sortzen da pues, horako ekimen bat bultzatzeko beharra, edo nondik sentitu duzu horako proiektu batean gustura egongo zineteketela? Bueno, bioi gustatzen zaigu asko aisialdia, oraindik asko egin ez dugun arren. Azkenean, pues hori, ezitzaile izan nahi dugu, gara, hor gaude. Eta da kriston erronka guretzat, eta baina ordan parte hartzaile bezala eta baita ezitzaile bezala iruditzen zaigu oso interesgarria. Eta hortik batez ere. Eta gero pues, guk pertsonalki ditugun beharretatik, harremantzea euskaraz, gure ingurua gehiago ezagutzea, ze azkenan laudion egon da. Igual beste amurrio batetatik ere ezagutu dezakezu gai, ezagutu ditazke oso inguruko herri txikiak edo, baina gu laudiotik ez gara mugitzen, ez bada Bilbora, eta hori apurtu bat egora trista iruditzen zaigu orduan. Bai, badira behar pertsonalak igual gure interesatik atera eta bai. Bai, simplemente gure behar pertsonalak sortu direla edo badirela ere behar sozialak ze gu sentitzen duguna argi dago aiaraldeko gazte askok sentitzen dutela. Eta badugu hori gure inguruan euskaraz erlazionatzeko beharra hor dago, aisialdi eredu ezberdin bat sortzearena ere, maskena hori, lehen esan dugun bezala, kiroletik kanpo edo lehiatik kanpo kiroletik baino ere, orduan, eta produktibitatetik kanpo ez dugu ezer atera behar, erlazionatzea baino ez dugu atera behar, orduan, hortik tiratuko dugu edo tiratzen ari gara. Eta berez, izena eman nahi duenak, azteko, noiz izango dira udaleku edo ibiltari hauek, eta non egin behar du izen ematea? Bustoaren 28tik irailaren 4 joango gara, ibiliko gara aiaraldeatik eta gero Suatzako irlan bukatuko dugu, bi egunez, apur bat jasotakoa prozesatzen, asimilatzen edo eta atxeder hartzen ere. Eta izena ematea zabalik dago, faktoria.eusen duzue izena emateko, edo gure Instagrameko kontan ere baukozue link bat, aiaraldea ibiliz Instagrameko kontan. Eta hori. Eta hori, zalantzaren bat badaukazue, pues hor dago konta, orduan idatzi guzue, eta igual ez daukagu erantzuna, baina bilatuko dugu hori gutxienez. Eta amaitzeko mezu batekin, zergatik uste duzu jendea animatu behar dela, apur bat bere rutinatik ateratzen eta ekimen honetan murgiltzen. Bota. Bai, esan dugun guztiagatik, uste dut ondo pasatu dezakegula eta guztia izango dela jarrera. Azkenan ez du egingo beste munduko parafernaliarik, esan dugu aisialdi eskaintza desberdina, baina hori gure jarrera gutxienez, eta hori, posi, jatorrak garela. Hori, gure helburua ez dela 8.000 bat egitea edo aiaraldea ibilize egitea 3 egunetan, ez, baina nire uste sortu aldela giro polita, sortu aldugula talde polita gerorako egin aldiren ekintzara guztietarako edo ateratzeen proiektu guztietarako, eta hori, ez dugula bildurrik ematen eta idatzi nahi duzuena. Bedarto, mil esker eta sorte hon.